Atzaldeon dan hori. Txokitxorri guraso elkartien izenien, lehenengo eta behin eskerrik asko jai honetan parte hartu duzuen guztioi. Eta oin, urtero lez, sosketi egin gogu 600 euroko premisue, anerketak oskuzuz numerue, daia, zuberti edan hori. Lehenengo premisue, lehenengo asegertzen bada eusi izango da premisio dune, 15.000 bederatzireun eta bat. 15.000 bederatzireun eta bat.